Ongi etorriak aste honetako saiora. Gaur osasun mentalaren inguruan arituko gara. Norabide berriak buruan gelditu denbora, da itzali mamuak minutu guztiak nire izenean. Aste hontako gaia gazteen osasun mentala denez, gaur gaztei galetuko diegu konfinamenduak eta orokorrean pandemia egoera honek zelako eragina izan duen bere osasun mentalean. Lehenengo gustatuko litzaidake deskribatzea pandemia egoera hau sentimendu edo sentsazio batekin. Frustrazioa, arraroa. Vale. Daramagu ja urte bat honekin eta hasieran erraza egiten da edo zuretzean gelditzen zara, baina gero pasata denbora nabaritzen da jendearen grina hor daukala, en plan hainbeste denbora edo, bai, ez? Ni pentsatzen dut dela pixka bat kaosa, zer ez dakigu zer pasatuko den edo zer gertatzen ari den, eta nola hori kaosa pixka bat. Askatasun eza, esango nuke. Desesperazioa. Bai, pues ez dakit ze objektibo hori jarri, baina hori. Ezin dugu gehiago honekin. Nola eraman zenuten zuek konfinamendua? Gaizki, baina, zeharo gaizki. Bai. Nik nahiko ongi esan. Azkenean, gelditu nintzen lagun batzuen etxean, eta desberdina zen, ez nintzen familia giroan aspertuta. Ni oso gaizki, ezin nun gehiago etxean egon, eta aldenean kalera ateratzen ginen, eta jazta, baina oso gaizki. Zaila egiten da, bigarren batxilergoan gaudelako, azkenean 18 urterekin, eta ez duzu, ez da joebin, ez da ateratzeko modurik, eta azkenean etxean lanak egiten, eta pixkat kurtsoa zentratzen. Dena, segituan egiten, eta ez dakit, kaosa. Hasieran arraroa zen, baina gero egia esan da, ongi eraman nuen eta, okate esperientzia ona. Niretzat ederre arraroa izan zen eta gainera izan zen nola beste errealitate moduko bat eta gaur egun gora ohitzea. Zuek konfinamenduan errutinaren bat zenuten? Kirol aldetik, esaten duzu, hasiko naiz egiten edo, baina ez, benetan lagunekin pixkatatera alduzunean eta txakurrarekin izan zela suertea izatea, bai. Baina rutina aldetik ez asko. Hori esan duena txakurra eta... Bai. Izten nintzen, gozaltu zen nuen eta gero tareak egiten nituen eta gero arratsaldean egiten nuen pixka bat aerobik edo zerbait horrelakoa eta pelikula bat eta lo egitera. Ni ere goizean normalean ikasteko rutina neukan eta gero arratsaldean zeo zer egiten nuen, adibidez nahi esan duen bezala kirolen bat edo telebista ikusi edo horrelako zerbait, pixka bat rola aldatzeko. Harrapatu ninduen egoera batetan ezin nuela hartu. Ni saiatzen nintzen bazkal orduak errespetatzen eta egunero egiten nuen kirola. Ni ez errez, tokatzen denean jatea eta afaltzea, baina nahi detenean egiten nun eta jazta. Eramango zenuten orain beste konfinamendu berri bat? Gaizki. Gaizki, baina pixka bat beste bat, aurretik beste bat izango dugunez, ez da hain arraroa izango niretzat gutxienez. Orduan, hori baino gaizki. Konfinamendu berri bat, gaizki, ematen diren baldintzak azkenean asko mugatzen gaituzte gure egoera soziala edo libertatea izatera, eta mugimendu aldetik gutxienez gaizki pasatuko genuen, en plan, ateratzea kalera edo taberna batera, egotera, edo, gaizki pasatuko genuen. Hori, nola bueltatzea berriro gauza berdinera eta nola, desmotivazioa. Uste dut gaudela nahiko mentalki prest horretarako, agian aurrekoa baino gehiago,
Eta orduan saiatuko ginela, bueno, ni gutxienez saiatuko nintzela rutina gehiago hartzen eta hola, baina luzeran, osea, agian horren amaieran, pues, orduan eta gaizkiago, osea. Nik uste dut nukela errespetatuko. Eske ezingo nuen, osea, nik ez dara, osea, lengua baino txarrago pasatuko nun, eta, pues hori, ez dakit. Orduan, orokorrean nola esango zenukete eragin duela pandemia honek zuen osasun mentalean? Gaizki, osea, bai, oso gaizki. Asko nabaritu dira, depresioak, antsietatea eta gauza horiek. Gainera, gure adinean, osea, kalean edo sozialki asko, bai. Hori desestabilitatea, zenean zen finean, ez duzuna guztia gainean, horrek eragiten du desestabilitate hori areagotzeko ezakit. Nik uste dut asko, urte honetan egon direlako arazo asko osasun mentalari buruz. Hitz egin dudalako nik irakasleekin eta nire esperientzia propia izan delako, eta nik uste dut afektatu duela. Bai, nik ere uste dut afektatu duela, eta bereziki gazteei, eta hori, osea. Ni niregan pertsonalki, osea, zeharo gaizki. Eta ezagutzen dudana baita ere nahiko antsietate eta depresio, osea, ezagutzen ditu jende asko. Bai, berak esan duen bezala, nik ere bai, nabaritut jende gehiago antsietatea daukala eta pues, situazioak ondorioak ekarri dituela denboran. Bai, eske oso gaizki. Eske ez dakiz zer esan, baina eske oso gaizki dena txarra da. Pandemia oso alde txarrak ditu eta ez errezonik. Orduan zuek ikusi duzue baita zuen inguruko jendeari jendearengan egoera honek eragina izan duela? Bai. Bai, azkenean gurasoak ertean egotea edo lan baldintzak mugatzea, osea, guk orain lana bilatzerako orduan imposibilitate asko ditugu maskaria aldetik edo ez daituzte hartzen edozein lekutan, lehen prekarietate handia badagoia, baina lehen, azkenean, zenuen zailtasun gutxiago orain baino. Batez ere, segun eta ze egoeran harrapatzen zuen pertsona bakoitza. Zeren agian, norbait harrapatu duela egoera batetan nahiko mentalki ongi eta familiarekin nahiko harreman ona daukana eta hola, agian izan da arinago haientzat, baina arazoekin jadanik harrapatu dituen pertsonak nik nabaritu dut pila bat. Eta gainera, gure adinean ere bai, akostumbratuak gaude denbora gehiago agian kalean igarotzea, eta ez hainbeste familiarekin, eta adin hauetan ere erlazioak gurasoekin ez dira igual heldutasun batean diren bezala, eta nik uste zentzu horretan ere bai arazoak egon direla. Hori da. Nukete mentalki prest gaudela horrelako egoera bati aurre egiteko? Ez dut uste. Ez, ze batean izan da dena, eta orain ja gutxinaka uste dut ohitzen ari garela, baina hori hasieran pixka bat txokantea izan zen hau guztia, batean egun batetik bestera konfinatua egotea. Ez, eta ez gaituzte prestatu gauza hauek gainditzeko, osea, asumitzen dugu eta egoera honetan azkenean egoten gara eta sobrebibitu behar dugu, bai, ez dago besterik eratzen, baina ez da erraza egiten eta asko kaltetzen du zure estabilitate emozionalera, bai. Uste dut prestatzen zarela, baina ez da zerbait naturala, orduan berez ez, esango nuke. Bai, berdin, nik uste tokatzen bazaigu, pasaduguna bezala igaroko genuela, baina pres etxean isolaturik egoteko ez gaudela. Edo txarrago, bai. Ez dakigu, tokatzen dean jakingo dugu eta jazta. Orduan ja amaitzeko esango zenukete gizarte mailan osasun mentalari merezi duen garrantzia ematen zaiola? Ez. Ez dago inongo
bisibilizaziorik alde hontatik, zeren ez, osea, nola estaltzen dutela, ez? Osea, ez dela existitzen hori, osasun mentala. Ez, osea, eske argi dago, zu joaten baldin bazara osasun bidera, badaukazu familiako mediku bat, eta ez daukazu psikiatra, psikologo bat bideratzen dizuna zuzenean edo zerbait. Nik uste ere bai, gaixotasun mentalak edo osasun mentala oso infrabaloratu dagoela gure gizartean. Adibidez, belauneko mina badaukazu, medikura joaten zara arazorik gabe, baina gehiago kostatzen zaigula arazo mental bat daukagunean pasu hori ematea. Bai, hori da. Nik uste dut uste dut ikusten dela gaizki, osea dela gauza bat oso apartatua eta gaizki ikusia, eta uste dut eman beharko zeliala leku bat hemen munduan eta osasun bidean, eta hori, nik uste dut bai eman behar dela garrantzi gehiago osasun mentalei. Bai, eta gainera irekiagoa egotea gai hau ez, ze batzutan jendea nola atzera botatzen dela, eta, osea, irekiagoa egon behar da nire ustez. Has gaitezen beti bezala azken egunetako albiste batzuekin. Sanferminak bertan bera geratu dira bigarren urtez jarraian COVID-19 dela eta. M1 soziala ekimenak maiatzaren lehenean indarrak batzeko deia egin du langileen eskubideen alde. Altsasuko auzia pantailara eramango dute Ametsar Zaiusek eta Mark Parramonek. Nafarroa Berriz Altxa ekimena sortu dute burujabetzaren alde. Enrique Maia Iruñeko alkateak astelehenean jakinarazi zuenez, bigarren urtez jarraian bertan bera geratu dira Sanferminak pandemiak eragindako osasun egoeragatik. Alkateak berak eman zuen erabakiaren berri udaleko bozeramaileen batzordearekin bildu eta Sanfermineko mailan jakinarazi ostean. Esperotako erabakia zen, izan ere, COVID-19 dela eta zaila zen Sanferminen tankerako festa jendetsua egitea. Hala ere, adierazi zuen jaiak ez ospatzeak ez duela esan nahi Iruñan ekitaldirik egongo ez dela. Alkatearen arabera, Sanferminak moduko jai batzuk ez dira egun batetik bestera antolatzen. Pertsona eta erakunde asko daude tartean. Ostegunean bilera izan zuten Nafarroako gobernuaren eta Nafarroako herri eta kontzejuen federazioarekin, eta denok bategin zuten erabakia berehala hartu behar zen. Iruñerriko 22 elkarte kolektibo eta eragile sozialek sindikalismotik haratago martxan jarritako ekimen honek maiatzaren lehenean kalera ateratzeko deia zabaldu du. Langileen beharrak lehentasun gisa kokatzea eta klase bezala dituzten bestelako aldarrikapenak azaleratzea helburuekin jarri dute martxan M1 soziala ekimena. Etxebizitzarako eskubidea, zaintza sistema integrala eta doakoa, edota 10 urrats egitzen dituzten makroproiektuei bideratutako diru publikoa benetan beharrezkoak diren inbertsioetan gastatzea aipatzen dituzte aldarrikapenen artean. Egoera zaurgarrienetan dauden kolektiboei aipamen berezia egiten diete. Gazteak, emakumezkoak eta pertsona migratu eta razializatuak. Elkarlana eta indarrak batzea izanen da maiatzaren lehenean batuko dituena, Nadie se queda atrás elkarrekin aurrera lelopean eginen den manifestazioan. Mobilizazioa arratsaldeko 5:00 Iruñeko Baluarte plazatik abiatuko da. Altsasuko auzia eta hori inguratu duen guztiaren parte izan diren hainbat lagunen jarraipena egin dute Ametsar Zaiusek eta Mark Parramonek azken 3 urteetan. Datozen asteetan estreinatuko dute Altsasu gaura dokumentala protagonisten bizipenekin. Lanean ari ez ziren Guardia Zibil eta Altsasuko hainbat gazteren arteko liskarra izan zen gau hartan. Horrek markatu ditu 4 urte eta lerroburuak, mobilizazio erraldoiak eta batez ere herritar askoren bizitzak. 2017 urtean hasi ziren dokumentalarekin Arzallus eta Parramon. Dokumentalak begirada intimo bezain poetikoa landuz, istorio honen parte diren pertsona batzuen 3 urteko jarraipena egiten du, beren eguneroko bizitzetatik abiatu eta epaiketaren edo kartzelaren atariraino segituz. Nafarroako hainbat pertsona bildu ziren igande goizean Iruñako ziudadelan Nafarroa Berriz Altxa ekinbidea aurkezteko. 1521eko herri altxamenduen eta Noaingo eta Maiurko guduen 500. urtemuga amutzat hartuta, aldarrikatu zuten Nafarroak burujabetza berreskuratzeko beharra duela. Ekainaren 19an manifestazioa egingo dute Iruñean. Mugimenduaren sustatzaileek manifestu bat adostu dute, eta hainbat arlotan aritzen diren Nafarroa osoko 73 pertsonek sinatu dute.
Horien artean daude feminismoan, euskalgintzan, lan eremuan, ekologismoan, pentsiodunen mugimenduan eta ikasle mugimenduan jarduten dutenak. Bai eta intsumisio izandakoak eta errepresioa pairatutakoak ere. Halaber jaso dute politika publikoak gehiengoaren alde jartzeko eta eredu sozial eta ekonomiko bidezkoagoa eraikitzeko lanabes politikoak eskuratzeko beharra dagoela. Bueno, kaixo Ainara, eskerrik asko gaur gurekin hitz egiteagatik. Gaur arituko gara elikadura jokabidearen nahasmenduen inguruan eta zehazki sare sozialek eta internetak hauen garapenean izan duen eraginaz. Orduan hasteko, gustatuko litzaidake zure burua aurkeztea, ez, galderekin hasi baino lehen. Bai, kaixo, lehenengo esatea eskerrik asko, ez, gonbidatzeagatik. Ni Ainara naiz, Ainara Iraizoz, psikologoa naiz, eta badugu bulego bat hemen Iruñan, Silan psikologian egiten dugu lan. Nik batez ere egiten dut lan erabezare eta helduekin, eta nire lankideak gainera ere aurrekin ere egiten du lan. Badugu hor esperientzia handia honetan, uste dugu behintzat. Badugu ere gainera, indarkeria sailean ere espezialitatea daukagu, eta horretan egiten dugu lan handia. Eta orduan, honen inguruan hitz egiten hasteko, zer dira elikadura jokabidearen nahasmenduak? Elikadura jokabidearen nahasmenduak dira bi talde edo egin ditzazkegu, ez, desberdinak. Bata da restriktiboak direnak eta besteak dira igual konpultsiboagoak direnak, ez? Ezagunenak konpultsiboen artean izango zen bulimia adibidez. Restriktiboen artean daukagu gehiago anorexia, ez? Eta badago beste berri bat, eta azken urteotan askotan ikusten duguna bulegoan, eta da ortorexia ere, bai, ortorexia da, elikadura sanoan oinarritzen direnak, baina estremoan, bai? Azkenean anorexia baten antzera jokatzen dute, neurtzen dutelako janaria, neurtzen dutelako elikadura mota guztiak, zer ari diren gorputzean sartzen, eta azkenean sortzen dira jokabide arazo berdinak. Orduan, desberdintzeko nahasmendu baten edo trastorno baten artean eta ez duenaren artean, kriterio bat oso adierazgarrianena da zure bizitzan nola eragiten duen, zer eragina daukan horrelako jokabideak eta horrelako pentsamenduak zure egunerokoan. Orduan, nola egin dezakegu horrelako nahasmenduren bat identifikatzeko gure buruarengan edo gure inguruko norbaitengan? Normalean, hasierak oso zailak izaten dira, izan behar dugulako denboraldi bat konturatzeko adibidez ondoan daukagun pertsona edo guk, ez, guk berak, nola jaten dugun adibidez janari gehiegi ordutegietatik kanpo eta ze janari mota den, horari gara konpultsiboekin, ez, bulimiarekin edo pikarekin, horrelako arazoekin, ez. Eta baita restriktiboekin ere, zeren igual azten ondokoa justifikatzen da, ez nago goze, gaixo nago, hau ez zait gustatzen, edo zuk zure burua, ez, era justifikatzen duzu, argaldu behar dut pixka bat, horrela ez nago ongi, eta denborarekin mantentzen baldin badira, orduan sartzen zara bukle batean adibidez, konpultsiboaren ereduarekin, hasten zara jaten gehiegi, beharrez duzuna, gero erruduntasuna sartzen da, eta orduan oka egiten duzu, eta hori ere ikusten da, usaila dagoelako, eta horrelakoak, ez? Restriktiboekin berriz, ikusten aldugu ondokoa asko argaltzen dela, ez duela onartzen, inkluso ongi hitz egiten duela horretaz, ez? Oso argala esaten badiozu, eta bestea gainera horrekin ongi sentitzen dela, ez? Eta zure esperientzian oinarrituta esango zenuke sare sozialek eta orokorren internetak nahasmendu hauen kasuen egin dutela kasuek gora egitea? Bai, noski, nire esperientziak eta baita ikasketek, ez da? Badaude ikasketa pila zientifikoak direnak honen inguruan, inkluso harremantze dituztela sare sozial konkretu batzuk arazo honekin, ez?
Lehen, sare sozialik ez zegoenean, ja, arazo bat zegoen, Googleen bertan badaude web orri konkretuak edo blogak, eta bertan jendeak partekatzen ditu bere esperientziak, eta adibidez, anorexiarekin harremanduta, konpartitzen dute nola mantendu jokabide hori. Nik egiten dudana da besteak engainatzeko, bada janaria, ez dakit nola, izkutatua, eta orduan aurkitzen dituzu etxean gero izkutalekuak edo zakarrontziaren azpian edo bai horrelakoak. Bulimiarekin gauza bera. Nola, oka egiteaz aparte, nola aldut nire jandako guztia bota edo atera nire gorputzetik edo ez, kirolarekin eta ze kirola da hobe hori egiteko. Hori ja aspaldiadarik gertatzen da. Gaur egun gainera, sare sozialek hori asko suspertu dute, asko ere instantaneagoa da, ez? Batek hitz egiten du beste pertsona batekin momentuan. Orduan, hori ja ez duzu bilatu behar edo ez duzu idatzi behar, baizik edo zeinekin komentatzen alduzu eta elikatu, ez? Jokabide hori. Beste aldetik dago gorputz irudiaren kontua, ez? Aspalditik ere, nola iragarkietan ikusi dugun edo telebistan edo komunikabideetan gorputz irudi hori, perfektua eta baita ere irreala, ez? Naiz eta ja denek jakin Photoshop famatu hau dagoela eta aldatu egiten dituztela irudi guztiak, hala ere jendeak jarraitzen du irudi hori bilatzen, ez? Ezinezko irudi bat gainera, orduan da bluklean sartzen zarenean, ez? Argaltasun hori bilatzen, ez duzu lortzen nahi duzun irudia eta bilatzen duzu argaltasun gehiago edo gorputz irudi horri gehiago hurbildu kirolarekin eta gero datorri dira interbentzio medikoak, ez? Ere bai, edo kirol espezifikoak irudi bat lortzeko, eta bar. Eta gero dago, gaur egun atera direnak, eta oso famatuak direnak, adibidez Instagram, beste bat Pinterest da, eta beste orain sortu berri dena TikTok, horiek bai ikusi direla oso harreman estua dutela arazo honekin. Denbora guztian delako, zure irudia hor aurkeztu, irudirik politena, eta hor dagoen retroalimentazio hori, ez? Like famatu hauek daudelako, ez? Gero eta like gehiago, orduan eta hobe, ez? Eta orduan sortzen dira ere kompetitibitate horiek, ean orduen laikerien, ean orka aurkezten duen irudi politena, eta orduan ulertzen da pertsona baten balioa horrekin, ez? Edo konfunditzen da irudiarekin. Eta orduan hor da funtsezko arazoa hori da, ez? Bihurtzea zure irudi pertsonala oinarrizko balore bat bezala. Orduan, nola egin dezakegu, aipatu dituzun sare sozial horietan ikusten ditugun edertasun kanon eskura ezin horiek gugan eragin negatiboa ez izateko? Zaila ikusten dut, azkenean gizarteko balore bat delako, ez? Dago sare sozialetan eta dago telebistan egunerokoan, eta dago kalean beti, ez? Nola ateratzen garen emakumeak margotuta, arropa zainduta, eta, ezinezko zapata batzuekin, ez? Eta horrela, orduan, nik esango nuke aldatu behar dela oinarrizko balorea, ez? Eta horrekiko jokabide sano bat izan. Nik baldin badakit hori egia ez dela, orduan egin behar duan lehenengo gauza da, irudi hori lortzearen nahi hori aldatzea, ez? Eta igual, onartzea nire irudia horrela dela, naturalena horrela dela, ez? Etortzen direnean gazteak eta esaten didate 16-17 urterekin, bere aldaka oso handia dela, noski, ez? Emakumea zara, eta zure gorputza horrela da, 16 urtetatik 25 urtetara, zure gorputzak forma hori dauka. Eta orduan, autoestimak eragina dauka zuzenean, balore printzipala baldin bada gorputzaren irudia, nik ezin baldin badut aldatu, horrek esan nahi du, nik ez dudala balio, ez naizela nahikoa gizarte hontarako, edo nire ingurukoendako, edo nirendako, ez? Orduan, igual hasi behar gara balore horiek aldatzen, eta beraz gure erantzuna ez ere aldatuko da nolabait. Eta suposatzen dut, azkenean hori daukagun autoestimuak
honetan eragiten duela, nola lortu dezakegu autoestimu ona izatea? Bueno, ze galdera ona. Nik uste baloreak berriro daudela hor. Ze balore ari garen transmititzen gure hurrengokoei, gure nerabei, eta agian introspekzio pixka bat egin behar dugula denok, begiratu zeintzuk diren benetan, nik askotan esaten diete terapian, Bueno, zuk baloratzen duzun pertsona hau, lagun bat, familiar bat, zergatik baloratzen duzu, eta beti esaten dituzte balore pertsonalak. Lanean ez dakiz zer, ikasketekin, edo oso lagunkoia da, eta orduan hor buelta eman, eta orduan zergatik zu jartzen duzu balorea kanpoan eta ez barruan, ze ezaugarri dituzuzuk, eta horri errefortzua handia egitea, Ez hainbeste arrakastan, hori dela oinarrizko balorea, arrakasta izan behar duzu ikasketetan, lanean, eta orduan baita izan behar duzu gorputz perfektua. Bueno, igual kontzeptu horiek aldatu, koherenteak izan eta ez funtzionatu hortik, eta jokatu horrena atzean, elikatzen ari baldin bazara, kasu honetan, elikadura izan behar du sanoa zure beharren dako, eta zeintzuk dira zure beharrak. Gero daukasun irudia, pertsonala, fisikoa, izango da bata edo bestea, eta horrek ere gainera, genetikoki oso baldintzatua dago. Orduan, nola uste duzu zentzu honetan eman dizaiekegula sare sozialei erabilera positibo eta aberasgarri bat? Bueno, kontzientziatzen baldin gara gauza hauetaz, igual eraginkorragoa izanen zen hitz egitea osasunaz, eta ez beste nola lortu gorputz perfektu bat, Hitz egiten baldin badugu kirolaz, zergatik da kirola osasungarria, eta ze behar izan ditzake pertsona batek horrekiko eta zer egin aldezake, eta ez, askotan aurkitzen naizenko eredu bat, bulegoan, eta da, baina zuk zergatik egiten duzu kirola, edo zergatik egiten duzu gorputzek ziketa institutoan, ez da gehiago, eta erantzuna ia beti da argalago egoteko, batez ere emakumeengan. Bueno, argalago egotea izan daiteke arrazoi bat, baina osasuna igual arrazoi handiagoa da, Eta orduan, hortik bideratzea eta laguntzea horretan, Kontzientziatuta gaudenok edo hortaz zerbait dakigunok eta baita gizarteak ere. Ez dugu psikologo izan behar hortarako, bideratzea hortik, jartzen ditugun gauzak, kontenido hori, beste motakoa izatea. Edo jartzen baldin badugu adibidez, moda nola joan behar dugun jantzi, eta nola joan behar, errespetatzea hori ere, Zergatik joan behar dugu jantzita benok berdin, edo zergatik, ari gara uniformitasunaz hizketan, eta hori dago guztiz lotuta gorputz irudiarekin, noski. Eta ikusten dugunean gure inguruko norbait horrelako zerbait pairatzen ari duela, nola egin dezakegu pertsona hori laguntzeko? Nola landu behar da gai hau zentzu horretan? Bueno, normalean esaten dena, profesionalengandik izaten da, zuzeneko diskurtso bat izatea. Esertzea pertsona horrekin, konfidantzazkoa dena, eta ikusten ari zarena esatea. Epaitu gabe hori beti, laguntza eskainiz, nik hau ikusten dut, egiten duzula hau, edo horrela zaudela, eta laguntza eskaini, zer egin aldut nik zugatik, nola laguntzen zaitudan, behar duzu profesionalen bat egoera hau gainditzeko, eta normalean behar izaten da, oso tratamendu konplexua dauka honek, jartzen dituelako arriskuan lor psikologiko, emozionala eta baita fisikoa noski. Askotan ez dago kontzientzia nola bukatzen duten ospitalean, sartuta, ez dakizen bat egun, sartu behar diotelako elikadura eta gero berreskuratzeko pertsonalki horretaz guztiaz oso zaila delako. Eta amaitzeko, askotan ikusten dugu gai hau honen inguruan hitz egiten dela pelikuletan edo liburuetan, baina behar bada ez da modu hoberenean lantzen. Orduan, gomendioren bat daukazu
pelikularen bat, libururen bat, gai hau modu aberasgarrian edo modu egokian lantzen duena? Bueno, biografiaren inguruan edo zein, badaude pila bat, ez? Baina, askotan oso teknikoak dira, orduan niri gustatzen zait gehiago igual pelikuletaz hitz egitea eta googleatzen baduzu asko ateratzen dira. Bat oso famatua dena da la red sozial, Facebooki buruz hitz egiten duena, eta hori igual ikusten aldugu zeintzuk diren sare sozialen atzean dagoen interesa, normalean ekonomikoa izaten dena, ez? Kremak erosi, produktuak erosi, kontsumo eta konsumo, ez? Eta gure gorputza erabiltzen dute horretarako, eta saldu digute irudi bat, lortu ezina dena, eta horrek eragiten duena da kontsumitzea eta kontsumitzea horren inguruan ez delako inoiz bukatzen, ez? Eta lortzen baldin baduzu olako antzeko zerbait, kontsumituko duzu gehiago hori mantentzeko. Eta oso ongi dago pelikula hori, la red sozial, 2010koa dela uste dut, eta gero badago beste bat gai honetaz hitz egiten duena, eta da deskonexion, eta harremantzen ditu bertan sare sozialak, ez igual justo elikadura konkretuki, baina bai agertzen dena, baina bai igual zer gertatzen den sare sozial horietan, esan dugun like famatu horien inguruan, ez? Batzuk dira onartzeko eta beste batzuk dira errefusatzeko, ez? Eta ez eragin daukan horrek pertsonengan, nola isolatzen diren pertsona asko, eta nola bukatzen duten autoestima oso baxuarekin, eta nahasmendu nahiko larriekin. Polita da zentzu horretan, ez? Ikusteko zein den ondorioa. Oso ongi dago, niretzat. Hau ziren galera guztiak ez daki zerbait gehitu nahi duzun edo... Ez nik uste esan dudala funtsezkoena, ez dakit zuri erantzun dizudan. Bai, eskerrik asko gomendioengatik eta, erantzun hauengatik. Eskerrik asko zuei eta, hurren arte. Jarrai ezagun orain agendarekin. Iruñako Gaztediaren etxeako noftailerrak antolatu ditu pantailen eta haien alderdi positibo eta negatiboei buruz hausnartzeko. Asteazkenean ziberjazarpenaren arriskuen inguruko tailerra eskainiko da arratsaldeko 7:00. Sarrera doan izango da. Ostegunean, Elisai Marcela antzerkia ikusgai egongo da Nafarroako Antzerki Eskolan arratsaldeko 7:00. Sarrera doan izango da eta lehiatilan eskuratu ahalko da arratsaldeko 5:30 aurrera. Ostegunean ere dantzaren nazioarteko eguna dela eta Gaztediaren etxeak dantza ikuskizun bat antolatu du arratsaldeko 7:30. Sarrera doan da, baina aurretik eskuratu behar da. Ostiralean, Itaia langilo nazioarteko egunaren harira hitzaldi bat antolatu du auzotegin. Arratsaldeko 6:30 izango da. Izena ematea beharrezkoa da. Larunbatean maiatzaren lehenean langile klasearen interesen defentsan mobilizazioa egingo da arratsaldeko 5:30 baluartetik abiatuko dena. Larunbatean gainera Lehendakariz Muertos taldeak kontzertua eskainiko du Totemaretoan eguerdiko ordu batean. Sarrerak aurretik erosiz 15 euroko prezioa du eta lehiatilan 18. Larunbatarekin amaitzeko Carlos Sandes artistak baluarten kontzertua eskainiko du bere 4. albuma aurkezteko, Tropical Jesus izenekoa. Kontzertua 8:00 izango da eta sarrerak 23,5 eta 25,5 euro bitarteko prezioa du. Igandean baluarten ere Arnau Griso taldeak kontzertua eskainiko du arratsaldeko 8:00. Sarrerak 22 eta 25 euro bitarteko prezioa du. Amaitzeko LKN artistaren lanen bilduma ikusgai egongo da Kondestable Zibiboxaren patioan apirilaren 30 arte. Sarrera doan da eta ateak zabalik daude goizeko 9:00 gaueko 9:00. Hau izan da dena gaurkoz, espero dugu disfrutatu izana eta hurrengo astera.